Kostatuko zaie, eta herri guzti hau hemen ikusita gurekin, are eta gehiago. Eskerra guztioi, eta hau da guretzako sentitzen duguna mierda honekin. Jende asko elkartu da gaur eguerdian Donostiako bulebarrean, Auzitegi Gorenak atzo berretsi zuen Donostiako 8 gazteri ezarritako espetxe zigorra salatu eta hauei babesa emateko. Euskal Herrian 10 dira segiren pegatinak izatagatik atxilotu dituztenak, edota epaibidean daudenak. Gauza bera gertatzen zaie mobilizazio legaletara deitu duten pertsona edota kolektiboekin. Hauetako batzuk urteak pasa behar izan dituzte kartzelan. Beste batzuk estatuaren kalabazoetan daude. Eta nahikoa ez balitz, gehiago dira oraindik kalean, baina epaiketaren zain daudenak. Honela, egoera honi amaiera emateko eskubide zibil eta politikoen alde borroka egiteko deia egin dute. Izan ere, guztion eskubideen defentsa guztioi dagokigun lana baita. Denon ardura da helburu hori lortzeko beharrezkoa den presio soziala sortzea. Bestalde, zigortutako gaztei babesa emateko aske gunea antolatu dute Donostiako herri mugimenduek. Aste osoan zehar, bulebarrean egongo da gune hau eta hainbat ekimen antolatuko dituzte bertan. Bertan, herri harresia irudikatzea da helburua, eta etengabe, egunak dituen orduak elkartasunez betetzea.